sea posible. Esperamos que os resulte fructífero y gracias especialmente a las organizadoras por haber planteado esta mesa que consideramos tan necesaria. Ecofeminismo, agroecología feminista, agroecofeminismo, feminismo campesino, diferentes términos y enfoques que comparten la visión de que el capitalismo y el patriarcado le han declarado la guerra a la vida, olvidando que somos seres ecodependientes que necesitamos la naturaleza y la tierra para vivir, e interdependientes, que sin cuidados no es posible la vida, o, como dice Almudena Hernando, que la individualidad es una fantasía. Estos cuidados son fundamentalmente desarrollados por mujeres, invisibilizados e infravalorados. Desde la primera década del año 2000, las aportaciones de diferentes perspectivas feministas han sido claves para nutrir el debate y las reivindicaciones en torno a una agroecología feminista. Los feminismos campesinos, denunciando el sistema agroalimentario globalizado y neoliberal, los feminismos comunitarios y decoloniales de América Latina, vinculando la defensa de los cuerpos y el territorio y señalando las lógicas de dominación norte-sur. Pero también los feminismos rurales, visibilizando el urbanocentrismo, el mundo rural que supone el 80% del territorio de la península parece no existir. Como vemos, todos estos feminismos son feminismos desarrollados desde las periferias. Aunque la agroecología sea una práctica y un movimiento emancipador, no es de por sí feminista. Cuando hablamos, por ejemplo, de agricultura familiar o hablamos de racionalidad campesina, es indispensable analizarlas desde una óptica feminista, para poner sobre la mesa las desigualdades de género que subyacen y poder así superarlas. Estas reivindicaciones no han estado exentas de tensiones, como sucede en otros movimientos sociales, a medida que las mujeres hacen visible el sometimiento y señalamos responsabilidades. No obstante, el avance es incuestionable, fruto del enorme trabajo de debate y acción realizado en estos años por infinidad de mujeres fundamentalmente. Una muestra de ello es aquí en Navarra los 4 foros de feminismos, de soberanía alimentaria y defensa del territorio que se han realizado impulsados por diferentes colectivos. Creemos que en este momento de emergencia, de crisis multidimensional, de guerra global, de auge del totalitarismo y los movimientos reaccionarios, también en el campo, con un sistema agroalimentario cada vez más industrializado y depredador de territorio y de personas, productoras y no productoras, creemos que las propuestas de la agroecología y la soberanía alimentaria feministas suponen un revulsivo y nos ayudan a imaginar futuros posibles para todas en todos los lugares que merezcan la pena ser vividos. Para reflexionar de todo esto e introducir el debate, tenemos a 3 invitadas de lujo. Vamos a empezar con Irene Begiristain, que su trayectoria del feminismo nace en la agroecología y en la intersección entre la academia, los movimientos sociales y la construcción de alternativas ecosociales. Como investigadora en la Universidad del País Vasco, pone el foco en la invisibilidad de la agroecología y la agroecología feminista en el sistema agroalimentario globalizado. Participa activamente en la construcción colectiva del ecofeminismo en Euskal Herria, impulsando espacios de encuentro y reflexión, o en la construcción de alternativas prácticas del territorio como el proyecto Amebino. Después está Emma Siliprandi, Ella es investigadora social y activista brasileña en temas relacionados con la agroecología. Lleva años trabajando con mujeres rurales, especialmente en América Latina. Ha trabajado en la FAO, donde coordinó la iniciativa de escalamientos a la agroecología. Da clases desde hace 15 años en el máster de agroecología de la UNIA y ahí coordina el módulo de enfoques feministas para la agroecología. Y finalmente vamos a acabar con Gotzone. Gotzone Sestorain, que es baserritarra, productora vinculada a Etxaldeko Emakumeak, colectivo integrado en la Vía Campesina. Participa en la construcción de un discurso y de propuestas arraigadas en el territorio, en torno al feminismo campesino y popular en Euskal Herria. A partir de su praxis cotidiana se plantea una propuesta que articula los principios del ecofeminismo y la soberanía alimentaria, poniendo en valor las formas de producción y organización que priorizan el cuidado de la vida, la justicia social y el respeto por el territorio. Pues comenzamos con ellas y posteriormente vamos a tener tiempo para que esperemos tener un debate nutrido con las aportaciones de todas, reflexiones, inquietudes, etcétera, y todo lo que se os ocurra. Miren y Gotzone van a intervenir en euskera, enriqueciendo también el diálogo y la agroecología desde la diversidad lingüística. Muchas gracias a todas. ¿Es este? El paso, compañera. Igual este. Ah, vale. Si no, nos cambiamos. ¿No? Vale. Pues es que, ah, no. Venga, Vale. Bale, ba. Eguerdi on danoi eta eskerrik asko espazio hau sortzeagatik eta etortzeagatik baita ere solasaldi honetara. Uste dut bai mahai honek eta gure hizkuntzan mintzatu ahal izatea baduela erreparaziotik eta zentzu horretan eskerrak eman nahi nizkioke hemen kideei, hemen bildu garelako eta hau antolatu duten erakundeei, ibilbide hau egiteagatik, gure justizia linguistikora erreparazio bat ekartzeagatik. Izan ere, atzo gaurkoa prestatzen nengoela, emozionatu nintzen guztiz, komentatzen nien, pentsatzean, euskaraz egiteko aukera izango genuela. Eta nolabait ere, eta hemen, zaudeten hainbat kidek, komentatu izan dugun bezala, euskara agroekologia delako, eta Euskal Herrian, agroekologia euskaraz delako. Eta zentzu hortan, oso emozionatuta, sentitzen naiz. Mahai hau prestatzerako orduan, partekatu ditugu holako, ez, proposatu dizkigu galderatxo batzuk eta galderatxo horiekin, ari bat edo osatu dut, ez? Hasiko nintzake esaten, ekofeminismoa eta agroekologia feminista, nolabait ez dakar, ez digula ekartzen soilik, nekazaritza eredu bat, irakurtzen nuen, ez, etorkizuna ekologikoa izanen da, bai, seguraski hala izanen da. Baina horrez gain, esan dezakegu, edo nik uste dut, esan beharko genukeela kultura politiko bat ere, berri bat ere, eraiki beharko genukeela, ez? Kultura politiko honen eraikuntzan uste dut badaudela bi zutabe garrantzitsu bat, bada, eta komentatuko dut segidan, ez, feminismoa eta agroekologiaren arteko, elkartze horretan, elkarri zer eman dion, edo eman dioten, baina uste dut, lehenengo zutabea badala, autodefentsa eta erresistentzia kolektiboa, badala, kultura politiko honen, zutabe nagusietako bat. Nafarroan gaude, gaur egun ere Nafarroan hainbat borroka daude lurraren defentsan,. Baina ez bakarrik Nafarroan eta Euskal Herri osoan hainbat sare antolatuak daude zentzu horretan. Eta horrekin batera, bigarren zutabea kultura politiko horretan da, konpostatzea eta eraikitzea, ez, alternatibak. Alternatibak edo sistema berdefinituko dituen, bestelako bideak, ez? Zeren batzutan alternatiba ere, esaterakoan, ertzetan geure burua zer dugun jartzen ere, eztabaidatu izan dugu horren inguruan ere, ezta? Orduan, kultura politiko hau zergatik, ez? Hasiko nintzake esaten, zergatik agroekologia feminista, baina, bueno, ja Estherrek uste dut sarrera potentea egin duela hori esateko. Aipatuko nuke bigarren bezala baita ere, ze harreman dagoen feminismoa eta agroekologiaren arteko elkarrizketa horretan. Baita ere, hirugarren elementu bat aipatu nahiko nuke, eta da, ekofeminismoa Euskal Herrian, zertan dabilen, ez? Zertan gabiltza? Eta bukatu, ze ekarpenak eta ze erronkak ditugun apur bat komentatzen. Agroekologia feminista zergatik horretan, esaten dugu, ez, agroekologiak lurra zaintzen du, elikadura osasuntsu bat eskaintzen digu, komunitate bidezkoagoak eraikitzen ditu, baina, claro, hori horrela izateko baldintza batzuk ere, beharko ditugu, eta ja dagoeneko hainbat, zapalkuntzak, aipatu ditu ja Estherrek, eta, patriarkatuak edo patriarkatua, kolonialitatea, ez, eta zer nolako harreman desorekatuak eraikitzen dituen gaur egungo sistema, ez da? Eta zapalkuntza anitz guzti horiek erakusten digutena da, agroekologia ez dela zerbait, eta agroekologia feminista are gutxiago zerbait teknikoa, ekologikoa ekoiztea, edo ez, baizik eta metabolismo sozial oso baten, beste definizio bat behar dugula, ez? Eta horretarako, egin izan ditugu, pandemia garaian, adibidez ematen zuela, zerbait gertatuko ote zan, baina ez zan horrelakorik gertatu, ez da? Alderantziz. Orduan, egin genuen, holako lanketa bat, ez, Europatikan hainbat funtsa etorri ziran momentu horretan, nola esaten zioten, nolabaiteko sistemari eusteko, sistema jakin bati eusteko, ikusi dugun bezala, baina, PERTEn analisi horretan izan zirela plan estrategikoak geratu zirenak estatu mailan Europako funtsa horien artikulaziorako, elikadura sistema desprivatizatzea esaten genuen, ez? Eta desprivatizazio horretan dagoeneko Carlos Taibok aipatu dituen hainbat elementu jasotzen dira, ez? Eta da desmerkantalizazioa, ez? Alde batetik, hor, nekazaritza ereduaren eraldaketa sistema sinpleagoetara jotzea, ez dakit, ez, biointentsiboetara jo behar dugun, edo jasangarriagoak diran behintzat, ekoizpen eredu, horietara, bizitza eta lurra erdigunean jarriko dituztenak, prekapitalistak ez dakit dira, baina behintzat bai, gaur egun, agroekologian definitzen ditugun ekoizpen ereduak, eta desmerkantalizazio horretan ere, bestelako botere harremanak elikadura sistemako kate desberdinen arteko harreman horietan, ezta? Baina elikadura sistema desprivatizatzea, desmerkantilizatzeaz haratago ere, desfamiliarizazioaz ere hitz egitea eskatzen digula, ez? Eta uste dut hor, agroekologia feministak egiten duela, aldaera, azpimarragarria, ez? Eta hor, ikusten dugulako, ez, agroekologiaren erronketako bat badala, familia ereduen eta nekazaritza familiarraren idealizazioaren, kritika, egin behar dala, eta harreman patriarkalak eta botere egiturak eraldatu behar direla. Horretarako, pentsatu beharko genuke, ez, zer nolako gobernantza kolektiboak eta koordinazioak, indartu behar ditugun. Eta ikusten dugu hori ez dala, hau eta postura, gure proiektu agroekologikoak martxan jartzen ditugunean eta zaintza sistema bat, barneratu behar dugunean, ez, horrek, zer nolako, berpentsatzea eskatzen digun, desiraikitzea eskatzen digun geuri ere, eta, nola horrek ere, agroekologiaren, eta nekazaritza bizitzaren beste erritmo batzuekin, berkonektatzea eskatzen digu, ez da. Hortaz, eta horretan geratuko naiz, desvertikalizazio eta desfamiliarizazioa aipatuz, agroekologia feminista nolabait Estherrek, egin duenari, hau gehituz, nolabait arriskua badagoelako agroekologiaz hitz egiten dugunean, eta Europan ematen ari den kaptazioari begira, kooptazioari begira, ez, ekologikoan geratzearen gero hori, ez da. Gero, bigarren elementua ekarri nahi nuena zan, hau, ez, feminismoaren eta agroekologiaren arteko, ez, elkarrizketa horretan, bueno, zer ikusarazi beharko genioke geure bideari, ez da? Edo behintzat, onartzea, zer dagoen elkarrizketa horretan. Esango nuke feminismoek asko ekarpen handiak egin dizkiola agroekologiari. Gizartean zabaldu duelako eta mahai gainean jarri duelako bizitza erdigunean jartzearen beharra, bizitza erdigunean esaldia bere horretan, feminismoak, ez, Euskal Herrian, ekartzen digu, eta sistema patriarkalaren eta zapalkuntza anitzen sistemaren errealitatea, nabarmen, ikusarazi du. Noski, gero elkarrizketa horretan agroekologiarekin elikadura burujabetza bizitzak sostengatzen dituela, ez, nabarmentzeko, baliagarria, oso baliagarria izan da, ez da. Bigarren nik uste dut zaintzaren problematizazioa, eta ekonomia feministak noski ekartzen duena honekin batera ikusgarri egin du, eta horrek ekarri digu baita ere baserritarren eta landa eremuetan emakumeek historian zehar egindako lan ikusezina, ez, azaleratu dutela, emakumeak katxo artean jarri nahiko nuke. Hirugarren nik uste dut feminismoak ere botere harremanak aztertzea, berraztertzea ekartzen du, eta honek ekarri digu agroekologiara galdetzera nork erabakitzen du, nork du lurra, nork dauka denbora, nork dauka hitza, ez? Hau guztia. Eta feminismoak ere, gorputzak, ez? Gorputzak eta gorputzen aniztasunak, ekarri ditu, eta autodefentsa feminista, ez? Da hor, uste dut, tresna, oso garrantzitsua guretzat, ez da? Eta elkarrizketa horretan agroekologiak zer ekartzen dio feminismoari, ez? Gorputz horiek lur batean daudela, ez? Lurrarekin daudela lotuta egunerokotasunean. Nahiz eta hori, ez, deserrotzea da gaur egun, ez? Orokortua dagoena, eta lehenengo galdetzen zan, honetan, ez? Egunerokotasunean nola errotzen gara, ez? Nola sartzen dugu gure agendan, ez? Gorputzak lurra har dezaten, ez? Zer dago hori, bueno, eskala desberdinak eduki ahal ditu, ez? Nola betetzen dugun gure frigorifikoa, hortik hasita, baina materialidade horretatikan, ez? Edo lehen aipatzen zidan, ez? Oinarrizko behar horietatik gerora, ez? Norekin harremantzen garen eta nola harremantzen garen, ez? Lurraldearekin eta lurrarekin, ez? Bigarren ekarpena uste dut garrantzitsua agroekologiak feminismoari egiten diona da, bizitzaren oinarri material hori. Hirugarrena, jakintzen, dibertsitatea, ez? Baserritarren jakintzak eta jakintzen ekosistema, ez? Errekonozimendu eta erreparazio hori. Eta nolabait, ez, guzti hau badauka, ez, ba, nik askotan tematzen naiz hau esaten, ez, baina eske horrela ateratzen zaitelako, ez? Baserritartzearen, behar hori, ez da? Agroekologiak feminismoari ekarpen hori egiten dio eta uste dut hori funtsezkoa dela, ez? Bizilurrek, hemen Euskal Herriko, bueno, Vía Campesinarekin lan egiten duen, guretzako aliatua den, erakundea, elkartea, esaten du, ez, bizitza erdigunean eta bizitzaren erdigunean elikadura. Elikaduraren erdigunean ere lurraldea eta lurra dago, ez da? Bueno, pixkat sarrera hau egin nahi nuen nolabait, ez, guk nola, edo behintzat kokapen horretatikan, ez, kokatu gaitu apur bat ez baina kokapen horretatikan nolabait ekofeminismoa ulertzen dut behintzat, esateko, ez da? Eta begiratzerakoan Euskal Herrian, bueno, zer dago? Bai, oso. Hemen, genealogia txikia, bueno, genealogia edo pixka bat lorratzeri begira, eta hola, bueno, aipatu nahiko nuke, ba, hemen, bueno, pues Marta, Maddi, eta bueno, beste hainbat kide ere, bazaudetela, ez, ba, bagabiltzalako hor lanketa bat egiten ere, azkeneko urteetan, ez, ba, ekofeminismoa Euskal Herrian, bueno, pues, lantzen, nolabait esateko, bide bat egiten, eta hor, bide hori ez dator hutsetik, ez, esango nuke, ez. Euskal Herrian ekofeminismoa ez da hutsetik sortzen eta abiapuntua badu nolabait, bueno, ba,. Praktikan, ez, ekologismoan eta feminismoan jardun izan duten kideak, aipatuko nituzke akaso, ez, mugimendu antidesarrollistan ibilitako kideak, bueno, badago erreferente individual bat, ez, Gladys del Estal adibidez aipatzen da, ez, militante ekologista eta antinuklearra Euskal Herrian, ez, landa eremuko baita ere, ez, genealogia, eta hor, bueno, berriki argitaratu dira Euskal Herrian liburu pare bat, Erein borrokatu bizi, ENE Bizkaia sindikatuaren eskutik, Maribi Ugarteburuk idatzitakoa, eta baita ere, nola da? Orain ahaztu zait izena, bertsolaria dan, bueno, beste emakume kide batek publikatu duen, Enbeita, Enbeita, Onintza Enbeita, hori da, ez? Publikatu duena emakume baserritar baten ere, bizipena, ez? Gehiago bizipen pertsonal batetikan, ez? Bueno, nolabait badaudela landa eremuko, bueno, liburu bi horiek argitaratu dira, baina, bueno, badago, genealogia bat landa eremukoa, Euskal Herrian ere, uste dut nabarmendu behar dela. Horrekin batera, uste dut, esaten dudana, lorratz horretan, terminologia ekarri ditu baita ere ekologismoak, ez? Mugimendu antidesarrollistan, AHT-en aurkako borrokan, edo Lemoizeko zentrale nuklearraren aurkako borrokan, aritutakoak, ezta? Eta berrikiagoak dira, nolabait gure bide honetan, ez? Ba, aipatu dut orain bagabiltzala sare hori josten, baina azkeneko igual 10, 15 urtetan aipatu behar dugu Etxealdeko emakumeak, ez? Etxealdeko emakumeak, 2015ean agrofeminismoa ekarri ziguten, ez? Ba, bueno, garatua, ez? Emakume baserritarrak Bizilur elkartearekin batera egindako bidean, jorratutako, bueno, ba, praktika eta teorizazioa, bai? Eta, izan dana oso inspiratzailea, Euskal Herrian, ez? Beste mugimendu, ekofeministako, edo feminismoko, edo ekologismoko beste hainbat, kideentzako ere bai, ez? Baina honetan azkeneko urtetan uste dut azpimarratu behar dugula, ez? Ba, krisi ekosozialak eta krisi ekologikoak edo kolapsoak edo guzti honetan, ba, bueno, garatu diran, mugimenduak, ez? Aipatu ahal da Aramaioko talde feministaren bidea, aipatu ahal da Euskal Herria Bizirik mugimendu ekologistaren bidea, eta ekimen ekofeminista guzti hauek presentzia hartzen joan dira, Euskal Herrian. Eta horiek, nolabait, ez, modu batera edo bestera joan garenean elkartzen, praktika eta ekimen desberdinak garatzeko aukera eman digute, ez? Ba, tailerrak, topaketak, manifestazioak, elikadura burujabetza lotutako hainbat proiektu, ez? Amiguria aipatu da, Biolurren, eskutik handi joan proiektua, beste saretuta beste hainbatekin, baina baita ere praktika horietan lurraren defentsa galoztegiako kideak edo iparraldean, Ostia sarea, edo lurraren defentsan dabiltzan, beste hainbat ikuspegi ekofeminista dutenak, ez? Beraz, nik uste dut esan dezakegula gaur gaurkoz ez dagoela, nolabaiteko artikulazio, bueno, formal bat, ez dagoela, deszentralizatua dagoela, nolabait esan dezakegu baita ere, baina badagoela, ez, bueno, aurreko, ez, bide horrei jarraituz, azkeneko urtetan kontestuan nahita nahi ez eskatu digun, bide bat, jorratzen gabiltzala. Eta zentzu hortan, hondamendi naturalak eta norbanakoak eskatzen diguten horretan, uste dut erakusten digutela, edo ekofeminismoak erakusten digula, krisi guztiak lotuta daudela, bai? Eta hori, oraintxe berriki aipatu ditugun, ez? Ba, zaintza krisiarekin lotua dagoela, bai? Eta bestela metabolismo, sozioekonomiko bat, garatzeko ezinbestekoa dela. Eta hor, ekofeminismoak ere bizitza guztien sostengatasunerako, bizitzen arteko hierarkizaziorik ez dagoela baita ere, erakusten digu, ez? Trantsizio justu baterako. Gero bai, uste dute pentsamendu ekofeministan hitz egiten dugula ekodependentziaz eta interdependentziaz, ezta? Baina, kolektibotasuna uste dut, ez, interdependentzian eta ekodependentzia horretan, kolektibotasunak ardazten gaituela, ez, autodefentsa horretan eta alternatiben, eraikuntzan. Bai, orduan, bukatzeko, hori hartu dut, bai. Igual erronkak eta bai, erronkak aipatzea, ez. Bueno, erronka nagusi bat, bi hiru erronka aipatzea lehen, baina erronka nagusi bat uste dut, hori esan nahi nuen, da intersekzionalitate politikoarena, ez? Intersekzionalitateaz hitz egiten dugu, ez, izango balitz bezala zapalkuntza anitzen batura bat moduan, ez bada ere, ez? Eta zentzu hortan danak aldi berean ematen direlako, eta horrek, bueno, gure posizioa definitzen duelako, ez? Baina hortik haratago uste dut ekofeminismoan gaur egun, bereziki, erronka bat baldin badaukagu da, batetik beste zapalkuntza batzuekin lotura landu behar dugula onartzea, bai? Norberaren posizioa eta pribilegioak aztertuta eta guztiontzako justuagoa izango dan, borrokak eta proiektuak eraikitzeko. Eta uste dut dei hori bereziki igual egin behar da, ez? Ba, lurretikan urrunago dagoen, borrokei, bai? Eta aldi berean, uste dut agroekologiak ezin duela isolatua garatu, ez? Eta batzutan, ez, ba, gure ezintasunek eramaten gaituzte isolatzera, gure proiektua burujatan, bizitzera, eta uste dut nahita nahiz, agroekologia eztabaida batean sartu behar dela antiespezismoarekin, ekologismoarekin, antirrazista diran mugimenduekin, eta abar, ez. Uste dut dela erronka nagusietako bat, intersekzionalitate politikoa. Eta hori, bueno, internazionalismoarekin, nolabait, baina, bueno, hori eman, ez, hartuko duela pentsatzen dut, ezta? Eta beste erronka batzuk, agroekologia eta ekofeminismoaren, edo agroekofeminismoa eta ekofeminismoaren arteko erronka horietan, uste dut badirela, elikadurak zentralitate bat hartu behar duela, bai? Trantsizio ekosozialean, energiaren gaia etorri da, eta dana eraman du berarekin aurretik, ez? Eztabaida guztiak, batzutan estaltzen ditu eta itzaldu egiten ditu, edo itzala ematen diete ikaragarria behintzat, ez? Are gehiago, energia hori norentzako, ekoizten ari garen pentsatzen baldin badugu, eta askoz ere hiri aurpegia dauka horrek, landa eremukoa baino, bai? Eta, onartzea eta erreparatzea, ez, indarkeria sistemikoak lurraldeen kontra egiten ari direnak. Zeren, bueno, eta hori Gotzonekin behin baino gehiagotan komentatu izan dugulako, ez, elikadura burujabetza, harreman zuzena du, ez, lurraldearekin dugun harremanarekiko, ez? Eta zentzu horretan ezinbestekoa izango dela etorkizuna ekologikoa izatea, edo agroekologikoa eta feminista izatea, ez? Benetan lurraldearekin, eta lurrarekin, harremana, izan, edo baldin badugu. Horregatikan, azpimarratu nahiko nuke agroekologia feminista ez dela etiketa bat, jartzen dioguna, ez? Baizik eta bizitza nola antolatu nahi dugun eraikitzeko proposamen politikoa dela, ez? Hasieran esan dudan kultura politiko hori, ez? Lurra, gorputzak eta komunitateak, batera pentsatu behar ditugula, ez da? Eta hor utziko nuke, zeren pentsatzen dut aipatutakoakin, eztabaida irekitzeko aukera izatea. Eskerrik asko. Mila esker, Irene Lazaroaga. Y ahora le pasamos el turno a Emma para que nos hable desde otras realidades y de otros territorios también de agroecología feminista. Bueno, voy a hablar en castellano, que mi lengua madre es portugués, pero por suerte me dejan hablar en castellano, está bien. No, no hablo en euskera porque no tengo ni idea, pero me encanta escuchar y comparto con vosotras la alegría de poder tener una diversidad de lenguas aquí en el Congreso. Yo creo que la diversidad es uno de los valores que no podemos dejar caer de ninguna forma. Entonces es muy importante tener eso. Yo Voy un poco a seguir también la misma línea de raciocinio de Mireille, pero con un foco un poco más en la realidad que yo conozco a partir de los trabajos que he desarrollado en Latinoamérica y bueno, un poco también creo que es posible hacer un diálogo también con la realidad de aquí y incluso con otros países, otras regiones. También empiezo diciendo que mi punto de partida es la antropología feminista. Entonces, también como Mireille, creo nos ponemos en la misma, en el mismo, en la misma mirada. O sea, que estamos convencidas de que la agroecología tiene que ser feminista y pues tenemos razones para pensar eso. No, y estas razones no son como se muchas veces suele pensar, que es simplemente porque estamos advogando o reivindicando por cuestiones que han sido levantadas por el movimiento feminista durante muchos años, ¿no? No es solo esto, es porque pensamos que es necesario que toda la sociedad sea feminista y pensamos que solo es posible realmente una transformación social si conseguimos entender qué es que plantea el feminismo para el conjunto de la sociedad. Y como nuestra área de trabajo es la agroecología, pues ahí también queremos que sea una agroecología claramente feminista. ¿Qué queremos decir con eso? Quizás voy a repetir algunas cosas que Mireille dijo, pero no pasa nada, si nos repetimos, o tal vez algunas cosas también nos complementamos, o tal vez incluso tengamos alguna diferencia, pero eso es parte del debate, ¿no? ¿De qué estoy hablando? Estoy hablando de una agroecología construida a partir de experiencias concretas de mujeres campesinas, agricultoras, indígenas, del feminismo popular. Podemos incluir varias otras categorías ahí, pero estoy hablando de las experiencias y de las reflexiones de estos grupos de mujeres que ya vienen organizándose y pensando qué sociedad queremos, qué futuro queremos construir. Y es desde de ahí, digamos que yo particularmente bebo de esta fuente, que es una fuente también muy diversa. Son mujeres que tienen experiencias prácticas basadas en visiones anti y decoloniales y que cuestionan el clasismo de nuestras sociedades, el racismo, el etnocentrismo occidental que están presentes, que conocemos todas, ¿no? Es esta idea de que hay un mundo que vale más que los otros mundos, ¿no? Que este mundo está, digamos, centralizado en la Europa desarrollada, bueno, ahora un poco, perdió un poco su prestigio en Estados Unidos, pero también en el desarrollo de Estados Unidos, ¿no? Y todo lo demás no vale. Bueno, un poco la charla anterior hablaba un poco de eso también, de esta visión del desarrollo, del progreso, etc. Entonces estamos hablando de otra cosa, de alguien que se pone del otro lado y dice, mala, pero esto no nos sirve, no nos ha servido hasta ahora. Entonces, ¿qué es que tenemos que construir? Tenemos que construir algo que cuestiona eso. También es una posición que defiende el reconocimiento social y político de las mujeres rurales y de las diversidades sexogenéricas también en el campo, en sus luchas colectivas y en sus acciones cotidianas. Tenemos que pensar en las mujeres concretas y Estas personas, disidencias también concretas en sus vidas, ¿qué se necesita para mejorar estas vidas? Pero también en luchas más generales, en el cotidiano y en el futuro, el hoy y mañana, y mirando al pasado, obviamente. Y el objetivo es garantizar mayor autonomía para estas personas, para todas as pessoas. Maior autonomia em várias esferas, seja em las familias que deciden construir, sea en las comunidades, en la sociedad en general. Pero pensemos también en ambientes concretos como la academia, las políticas públicas, los movimientos agroecológicos. ¿Cómo hacemos para que estas personas que estamos hablando puedan tener más apoyo en sus vidas presentes y una perspectiva de futuro más feliz para todos, ¿no? Yo creo que la agroecología feminista nos propone esta mirada. ¿Cómo hacemos para construir eso? Entonces, yo parto un poco de las luchas socioambientales de las mujeres rurales en América Latina, tanto como una resistencia activa desde los territorios, o sea, por la construcción de grupos, asociaciones, cooperativas, experiencias locales, como también en sus lutas políticas más generales, como organizaciones internacionales que están dentro de los movimientos feministas, anticapitalistas, antirracistas, anticoloniales. Entonces, mi idea aquí es llamar la atención para estas dos situaciones, o sea, estos movimientos se construyen desde la base, pero miran también una disputa política internacional más general. Entonces, no es, yo me acuerdo, había una época que se hablaba, ¿cómo es? Actuar localmente y pensar globalmente, esta cosa toda, pues es todo al mismo tiempo y ahora. Y eso es lo que yo creo que estamos haciendo. Entonces, hay inúmeros ejemplos de luchas en el territorio, como también aquí en el Estado español, ¿no? Por ejemplo, el uso de tecnologías ecológicas sostenibles basadas en una economía solidaria y feminista, o sea, una economía horizontal, donde todos pensamos en las necesidades y damos valor a todas las personas que están involucradas, preservando los conocimientos tradicionales, sobre todo los conocimientos de las mujeres que son tan negligenciados por la ciencia, por los agentes de extensión rural, por toda la visión que tenemos de lo que son innovaciones, de lo que son tecnologías que nos ayudan. Las mujeres hacen un montón de estas cosas, pero nunca son nombradas como constructoras de conocimiento. Y sus contribuciones históricas a la producción de alimentos y al cuidado de las personas, porque eso también son tecnologías, organizaciones, administración. ¿Cómo haces para poder hacer mil cosas al mismo tiempo y aguantar? Desde una perspectiva emancipadora, no de mantener las cosas con la carga que teníamos en el pasado. Yo participé de una mesa esta semana que se hablaba de las abuelas como un ejemplo de excelencia en la gerencia de una casa o de una propiedad. Yo decía, pero las abuelas morían de cansancio, las abuelas no tenían tiempo para nada. Entonces, queremos sí recuperar lo que hacían estas abuelas, queremos recuperar y valorizar sus conocimientos, pero queremos darles también o que ellas obtengan, que ellas luchen, que ellas puedan tener más autonomía, más una perspectiva emancipadora dentro de un colectivo, porque no es la visión individual que cada una sale por su cuenta y todo sale bien. Entonces, para eso necesitamos crear redes alternativas de solidaridad. Redes de cuidado, de apoyo, como se ha visto mucho durante la pandemia y en otras ocasiones, otros momentos de crisis. Tenemos muchos ejemplos que son de grupos de mujeres que hicieron eso, ¿no? Y también estos grupos están abordando temas muy novedosos, si pensamos en términos de movimientos agrarios, de movimientos campesinos, que es el tema de la violencia en todos sus aspectos, violencia contra la mujer, violencia de acoso, de violencia de expulsión de los territorios y todo más. También los temas de salud mental, los temas de agotamiento de los nervios, del exceso de preocupación, de no saber si se va a poder pagar los préstamos, de no saber si va a poder sacar adelante, si va a poder ofrecer una vida mejor a sus hijos e hijas. Y el tema de la dignidad de los pueblos, o sea, de que el medio rural no sea solamente un lugar donde se vive y se trabaja, donde se duerme, se descansa y se trabaja, sino que sea un lugar donde se vive con dignidad, con cultura, con alegría, con gusto, donde se quiera vivir, ¿no? Entonces, yo digo que son inúmeros ejemplos. No podría citar aquí uno u otro, porque así como aquí en el Estado español, también del otro lado del charco son muchas las experiencias de todos los tipos. Y también quería hablar de estas experiencias de movilización general, ¿no? De lucha política de las mujeres rurales, las mujeres indígenas en Brasil, muy fuerte las mujeres afrodescendientes, luchando también por sus derechos y haciendo movimientos en la calle, movimientos masivos, movimientos que cuestionan todos los entes políticos, la organización del Estado, etcétera. En Brasil tenemos, por ejemplo, el grupo de mujeres de la Articulación Nacional de Agroecología, que es un grupo muy potente que consiguió juntar ahí un conjunto de categorías de mujeres de diferentes movimientos, de los sin tierra, mujeres del movimiento autónomo campesino, mujeres del sindicato y mujeres de las ciudades, y en torno de temas como la soberanía alimentaria, la agroecología, los derechos de las mujeres, la violencia contra las mujeres, etcétera. Aquí tenemos algunas marchas que se hicieron en Brasil, por ejemplo, de las mujeres negras, de las mujeres indígenas, de las marchas, la marcha de las Margaridas, que es un movimiento muy, muy potente. Entonces, estos son ejemplos de que a partir de la base también se hacen luchas por incidencia política más general, para evitar este aislamiento campo-ciudad que conocemos tanto, ¿no? Es una forma también de llamar la atención a las personas de las ciudades, que las mujeres del campo existen y que tienen propuestas. No es solo que existen y no es solo victimización, ¿no? Que las mujeres están en las calles proponiendo cosas, están diciendo, necesitamos cambiar este sistema, necesitamos cambiar la forma incluso como se vive en las ciudades. Aquí son algunos de los ejemplos también de otros movimientos de América Latina. Yo hablé ya del grupo de mujeres de la ANA. En Brasil también se hizo el coloquio internacional Feminismo y Agroecología. La Marcha Mundial de Mujeres es muy presente como un movimiento que une los movimientos rurales y urbanos feministas, la Vía Campesina, el movimiento agroecológico de Latinoamérica, MAELA, que dentro tiene un grupo también que trabaja con mujeres, la SOCLA, que es la Sociedad Científica Latinoamericana de Agroecología, que ya en las últimas gestiones siempre ha sido presidida por una mujer. Y el grupo también de las mujeres de la Asociación Brasileña de Agroecología, ABA. Todo eso son organizaciones que están muy presentes en las luchas agroecológicas con movimientos de mujeres. Hablando un poco sobre las luchas internacionales, que yo creo que eso hace también un diálogo con lo que estamos proponiendo aquí, pensando Estado español y pensando Europa, pues toda la cuestión de los agrotóxicos, de los monocultivos, defendiendo los territorios contra la minería, las papeleras, los grandes proyectos eólicos, de grandes proyectos de energía alternativa. Los problemas son los mismos. Los problemas que tenemos aquí son los problemas que tenemos también en Brasil, tenemos en Uruguay, tenemos en Argentina, tenemos en Colombia. La expulsión de la tierra, el acaparamiento de la tierra, del agua, de las semillas, toda la cuestión de la destrucción de la biodiversidad, las mujeres, los movimientos de mujeres campesinas, indígenas, afrodescendientes, están en todas estas luchas, porque, como decíamos, son sus tierras, sus territorios, sus modos de vida que están siendo amenazados, que están sufriendo violencias. Hay luchas específicas por la demarcación de tierras indígenas y de comunidades afrodescendientes en varios países de América Latina por su derecho a vivir su cultura, a tener sus idiomas, a poder comer lo que es su tradición de alimentos propios relacionados con su espiritualidad, con su religión, etcétera. Que no vaya a una escuela indígena a entregar la alimentación escolar que sea pan blanco con mantequilla, ¿sabes? Que ellos comen otras cosas, que tienen otro sentido. Y eso es todo una lucha también cultural por existir. Y ahí están las mujeres peleando fuertemente por eso. Dos ejemplos de eventos recientes donde se vio también la fuerza de estas mujeres. Uno, el tercer Foro Global por Soberanía Alimentaria, que lleva el nombre de Nyéléni, como el primero que ocurrió en 96, creo. Este fue el año pasado en Sri Lanka y se fue organizado por la Vía Campesina y por el Comité Internacional por la Planificación por Soberanía Alimentaria, y tuvo una fuerte participación de movimientos de mujeres reivindicando que este tema de que los cuidados, la alimentación, la soberanía alimentaria tiene que ser visto con esta cara de promover la autonomía de las mujeres. Que nuestra propuesta no puede ser un retroceso, no puede ser algo que deja a las mujeres otra vez en sus cocinas aisladas sin ser escuchadas. Queremos sí comida tradicional, queremos sí cuidados para todos y todas y por todos y todas. Y queremos eso como una propuesta política para el futuro que queremos construir. Y la segunda conferencia internacional sobre reforma agraria y desarrollo rural, que ocurrió en Colombia ahora en febrero, y que fue organizada por la FAO, gobiernos y movimientos sociales, donde se discutió la cuestión de la tierra y también de los modelos de producción. Y ahí hubo una participación muy fuerte de los movimientos feministas y agroecológicos planteando otras cuestiones. Voy a leer un pequeño, un cachito del discurso de Sara Moreira de la Marcha Mundial de Mujeres en esta última conferencia, que decía: nuestra lucha es por la libertad de nuestros cuerpos y de nuestros territorios. Por eso defendemos y reafirmamos la reforma agraria popular y la agroecología como única alternativa para garantizar la soberanía alimentaria y una vida libre de violencia, tanto en el campo como en la ciudad. Sabemos que la crisis climática forma parte de este modelo de explotación. Es el resultado de la destrucción depredadora de los territorios, de la mercantilización de las mujeres y de la naturaleza. Las mujeres están en primera línea en la defensa de los bienes comunes, en la lucha contra el hambre, la falta de agua y saneamiento, los desplazamientos forzados y el colapso medioambiental. Si no hay una redistribución de tierra, se sigue ignorando la producción a pequeña escala, que salvaguarda la biodiversidad y produce alimentos saludables, las crisis globales seguirán sin resolverse. Creemos que nosotras, como mujeres, somos parte de la solución. Entonces, eso, pues, es lo que quería transmitir. Las mujeres rurales están construyendo la resistencia desde los territorios, pero también están ofreciendo alternativas políticas muy potentes que pueden beneficiar la humanidad como un todo y que las necesitamos, y es eso lo que estamos llamando de agroecología feminista. Muchas gracias. Bueno, orain entzuten da, ez? Ez. Ez? Bai, bai, azken, azken. Bale, orain bai, ez? Bale. Bueno, eskerrik asko bai Irene eta bai Emma, egin duzuen sarreragatik, ze nik uste dut ja gehientsuena esan duzuela. Eskerrik asko baita ere gaurko antolatzailei, hemen parte hartzeko gonbidapena egin izanagatik, zeren uste dut, bi hauei entzunda gero importantea dela aterrizatzea, gure territorioan, gure lurralde Nafarroan kasu honetan, eta, bueno, Euskal Herriaz ere hitz egingo dut, eta nekazari bezala, ez? Nik esan dute, hau, zeak, Esterrek esan duen bezala, Etxalde mugimenduko kidea naiz. Pixka bat aurreratuko dizuet zer den, Etxalde, batzuk ezagutuko duzue, baina beste batzuk ez seguraski. Etxalde 2011an, sortu zen kolektibo bat da, ELE Bizkaiak eta Iparraldeko ELB sindikatuek sortutakoa hasiera batetan. Bi sindikatu hauek, Via Campesinaren barrenean antolatuta daude, ELB Via, Konfederazion Paisanen bidez, eta ELE Bizkaia, bera eragile bezala. Eta, hauek sortu zuten, bueno, beste zenbait jende ere parte hartu zuen, Sortu zuten kolektibo hau, mundu mailan Via Campesina, garatzen ari den diskurtsoa eta proposamenak eta guzti hori pixka bat Euskal Herrian aterrizatzeko edo lurreratzeko helburuarekin. Kolektibo honen barrenean, pixka bat aurrerago, 2015 ingurun, barrenean zeuden emakumeek ikusi zuten beharrezkoa, Via Campesinan beren, ordureko ja lantzen ari zen, ez dakit nola deitu, feminismo campesino popular, euskeraz, hori feminismo baserritarra deitzen diogu guk, eta bai diskurtsoaren aldetik eta bai praktikaren aldetik, lanketa oso potente bat egiten ari zien, eta gu, Etxalden barrenen geunden emakumeak ikusten genuen beharrezkoa, hori hemen ere egitea, ez? Eta horrela sortu ginen Etxaldeko emakumeak taldea. Helburu bikoitzarekin. Alde batetik nahi genuena zen, feminismoak egin gizarte eta emakume eta gizarteari orokorrean egin dizkion ekarpenak, gure sektorean poliki-poliki txertatzen, joatea, behar ikaragarria dagoelako. Eta aldi berean nahi genuena zen, elikadura burujabetza eta agroekologia guk ikusten dugun bezala, pixka bat, zabaltzea gizarteko, gainerako eragiletan tartean, mugimendu feministan eta ekologistan eta horrelakoetan ere bai. Helburu horrekin, sortu zen, batez ere indarra eduki du Bizkaia aldean, eta bueno, ba, Gipuzkoako zenbait emakumek ere parte hartu dute. Eta gero Nafarroan egon gara gutxi batzuk, zoritxarrez gutxi batzuk esaten du, ba, pixka bat bide hori jarraitu nahian, ibili garenak eta gabiltzanak. Beraz, nik ordezkatzen duten mugimendua esan nezake oso txikitxoa dela. Osea, nahiz eta bere diskurtsoak batzutan, ba, sekulako eragina izan duen. Oroitzen naiz, 2019garren urtean Durangon egin ziren jardunaldi feminista batzuetan nola parte hartu genuen, ez? Eta, bueno, ba, iraultza bat izan zen pixka bat, guk hara eraman genuen irakurketa, ez da? Baina hori esanda, aitortu behar dut gure mugimendua txikia dela hasteko, ba, emakume nekazariak gutxi garelako. Eta zergatik gara gutxi? Ba, emakume nekazariak gehien bat eskala txikian ari gara lanean, eta Nafarroako lurraldera etortzen baldin bagara eta erradiografiari begiratzen baldin badiogu, konturatuko gara, azken 30 urtetan desagertu den nekazaritza eredua dela eskala txikiko nekazaritza. Hau da. Tienes mucha voz. Tengo mucha voz. Mucha potencia, mucha potencia. Sobre todo la traducción. Bai, bale, bale. Eskerrik asko. Ba, esaten nuena, osea, emakume gutxi gara. Orduan, gure eragin ahalmena ere, ba, da dena, ez? Osea, niri sekulako inbidia ematen didate, hego globalean, bai Latinoamerikan eta bai Afrikan, eta dauden, emakume baserritarren mugimendua, ez? Via Campesina sekulako indarra daukatelako, eta Emak oso argi esan duen bezala, beraiek, sekulako lanketa egin dute bai, maila teorikoan, baina baita ere, maila, praktikoan. Eta guri asko erakutsi digutela esan behar dugu. Guk haiengandik ikasi egin dugu. Feminismotik zer, ikasi dugu guk? Feminismotik ikasi duguna da pixka bat gure errealitatea, irakurtzeko tresnak eman dizkigu. Eta aldi berean, horreri buelta emateko, ba, baita ere aukerak eskaini dizkigu. Gure errealitatea zein da? Ba, hemen ikusten dut behin eta berriz, azaldu dela, baina bueno, interesantea da igual, gogoratzea. Hau gainera hemen Nafarroan, lehen Esterrek aipatu du hainbat foro eta hainbat, bueno, ibilbide bat badugu egina, eta hor behin eta berriz atera izan diren puntuak izan dira, ez? Ba, lanaren banaketa desorekatua, izan da askotan atera den gai bat, lan karga hirukoitza, hau Emak azaldu du, lana, etxea, familia, ez dakizu nun hasten den bata eta nun bukatzen den bestea, osea, dena nahastua dagoelako, ez da fabrika bat, hemen gure familietan eta gure bizitzetan dena nahasten da. Aitortza eza, ez? Emakumea historikoki hor egon da, nekazaritzan komunitatek, elikatzen, hori egin izan du, baina ez da aintzat hartua izan, existituko ez balitz bezala tratatua izan da. Eta, claro, gainera gaur egun nekazaritza txiki hori, eskala txikikoa desagertu denez eta nagusitu dena industriala denez, hemen bereziki Nafarroan, ba, claro, emakumeak ez dira ikusi ere egiten. Edo bigarren planoan egon beharra, eta zer, hau oso lotua dago, ez bakarrik emakume izateagatik, baizik eta gure nekazaritza eredua gutxiestua izan delako, baztertua, ridikulizatua. Hau da, guri sistematik, eta sisteman sartzen dut dena, sartzen dut hezkuntza, sartzen dut, administrazioa, sartzen dut, elikadura katea, osatzen dute kate begi desberdinak, behin eta berriz errepikatu izan digute guk egiten duguna, ez dela ezer, ez da ekonomia, ez da deus ere, eh? Herriak, familiak, gure ingurua elikatzen dugu, baina hauek ulertzen dutenez, sistema honek ulertzen duenez dena, ba, a ber, zerk, produzitzen duen asko eta zerk uzten duen etekina gutxi batzuentzat, hori ere azpimarratu behar da, ba,. Hor horien begiradan edo horien ustez guk egiten duguna ez da ekonomia. Orduan, horiek dira nolabait ere, ez, ba, guk aurre egin behar dugun edo ditugun arazoak. Eta zentzu horretan feminismoak, ba, lagundu digu ikusten arazo hauek ez direla nere pertsonalak. Arazoak dira emakume nekazari guztionak. Eta dira guztionak bai iparrean zein hegoaldean. Hor gu Via Campesinako taldeekin eta elkartu izan garenean beti ohartzen gara, bai, hemen garapen maila ikaragarria izango dugu, baina arazoak berdin berdinak dira. Beraz, hau esanda, igual errepikatu egingo dut, baina nik azaldu nahi dut ideia bat, reskatatu nahi dut, ba, Mirenek esan duenatik hasieran, ez? Gurieko feminismoak nolabait ere, bueno, bere teorizazio horretan eman digu irakurketa bat oso interesgarria eta ekarpen bat guri oso baliagarria egin zaiguna, ez? Eta da, ba, bueno, bizi dugun krisi ekosozial guztiaren aurrean, ba, jo duela arazoaren iturrira. Eta arazoaren iturria zein da, daukagula montatua baita nekazaritzan eta baita elikaduran ere, ez, horren parte gara, ba, sistema ekonomiko bat eta bizitza bizimodu bat, ez? Ba, bizitza sostengatzen duten zimentua bera kolokan jartzen ari direla. Eta kolokan zer ari da jartzen? Jartzen ari da lurra, gure kasuan lurra, ari da jartzen ura, lurra eta ura erabat kutsatuta dauzkagu hemen Nafarroan. Elikadura edo nekazaritza industrialari esker, esate baterako. Zimentuetan sartzen da biodibertsitatea. Ez da esaten, baina elikadura sistema globala eta nekazaritza industrialaren gainentzearen poderioz, biodibertsitate kopuru handi bat galdu egin da. Arraz, ez da klima aldaketa bakarrik, baizik eta garatzen ari garen eredua bera, ez da arazoa. Komunitateak, bizirauteko komunitateak behar beharrezkoak dira, eta horiek ere sistema honek desagerrarazi egin dizkigute. Hemen Nafarroan asko hitz egiten da despopulazioari buruz. Eta ematen du despopulazioa berez sortu dela, ez? Ez dakit zerutik aterrizatu den gaitz bat dela. Eta ez da horrela. Despopulazioa sortu edo eragin egin da, eta eragin du, ez? Garapena eta nekazaritza eta elikadura ulertzeko modu jakin batek. Hau da, sistema honek egin duena da jende guztia hirira bidali. Eta gutxi batzuk gelditu dira herrietan. Eta norbait kanporatu baldin badu kanporatze horretan, hemen, gure ipar aberatsa honetan, izan dira emakumeak. Ezarri digute eredu bat, nun interdependentzia harreman hori ja ez den existitzen, ez? Harremanak dira gainetik behera, hau da, gu gizakiak gaude lurraren gainetik, animalien gainetik, inguruan ditugun izaki guztien gainetik. Hiria dago landa eremuaren gainetik, gizona dago emakumearen gainetik. Ematen du, osea, gure, ba, dugu erabat, sistema bat antolatua dagoena erabateko jerarkia batetan, ez? Eta horrek, noski, guri nekazari eta emakume nekazarioi gure larruan eragin digu. Honen aurrean, guk ze ekarpen egiten dugu, ze ekarpen egiten diogu bai feminismoari eta baita ere gizarteari. Eta honetan daramatzagu ja 30 urte kontzeptu hau lantzen. Gure ekarpena da elikadura burujabetza eta agroekologia. Baina elikadura burujabetza eta agroekologia guretzat ez dira ez kontzeptu komertzial bat eta ez da ere zigilu bat. Hau azpimarratu egin nahi dut, zeren hemen asko zentratzen gara zigiluan. Ni adibidez, gure etxean ez gaude ekologikoan sartuta. Eta ez dut interesik gainera ekologikoan sartuta egoteko. Ze niretzat importanteena ez da zigilu bat edukitzea. Niretzat eta guretzat, gure mugimendu txiki honetan gabiltzanontzat, importantea da. Elikadura sistema eta nekazal produkzioa ikusteko modua aldatzea, hori eraldatzea, hau da, baloreak. Baloreak erabat aldatu egin behar dira. Zeren orain badago arriskua, balore, sistema kapitalistak orain arte garatu dituen balore berdinekan ekologikoa ere eraikitzekoa. Eta guk hori gainditu egin nahi dugu. Gainditu egin nahi dugu eredu kapitalista eta eredu heteropatriarkal hori. Guk nahi dugu elikadura sistema eta nekazaritza eredu bat berreskuratuko duena interdependentzia harremanak. Zer esan nahi du horrek? Gu lurrarekin lanean ari gara. Ari gara biodibertsitatearekin, beste gizakiekin lanean ari gara. Guk ez baldin badugu zaintzen lurra, ez baitugu zaintzen ura, ez baditugu zaintzen energia ematen diguten iturri horiek, ez baitugu zaintzen gure biodibertsitatea, gure nekazaritza eta gure elikadura erabat kolokan egongo dira. Gaur goizean, Carlos hitz egiten ari zen kolapsoaz hitz egin du, ez? Bai, kolapso egoera hori ematen baldin bada, orduan konturatuko gara ze puntutaraino hautsi dugun, interdependentzia paradigma horrekin. Dena hautsita dagoela. Dena suntsituta dago. Hori da gure errealitatea. Hau da, interdependentzia zentroan jartzen duguna eta bizitza zentroan jartzen ari garen nekazariak gutxi batzuk gara. Hori da daukagun errealitatea. Guri esaten dugu feminismoak eta batez ere ekofeminismoak egin digun ekarpen interesgarrienetako bat izan da balorean jartzea guk milaka urtetan egin duguna. Kapitalismoa arduratu delakoz, gu erabat gutxiesteaz eta baztertzeaz, eta hori propio egin du. Guri boterea kentzeko egin du, ez? Orduan, zentzu horretan, ekofeminismoak eman digu indarra. Eman digu, ostra, gu nolabait ere sentitzen gara egiten ari garen hori, ez? Ba, zerbait ona dela. Ona dela gizartearentzat eta ona dela etorkizunarentzat. Interdependentzia harremanaz hitz egiten nuen, eta horrekin batera hitz egin nahi dut kooperazio harremanaz. Hau da, botere harremanak gainditu egin nahi ditugu, ez? Eta horrek zer esan nahi du guretzat? Ba, esan nahi du, ingurumenarekiko aldatu behar ditugun bezala, gizon emakumeen arteko botere harremanetan erabateko transformazioa eman behar dela. Horretan eman behar da, baina baita ere eman behar da nekazari eta kontsumitzaileen artean. Hor, harremanak berriro berreraiki egin behar da. Eta hori da, tokiko elikadura sistemak eraikitzeko ahaleginean ari garen, eragile desberdinak egiten ari garena. Berreskuratzen nolabait ere, hautsi eta suntsitu diguten sare guzti hori, ez? Eta berreskuratu behar da, baita ere, iparra eta hegoaldearen, hego globalaren arteko harremana beste era batekoa izan behar du. Izan behar du kooperazioan oinarritua. Ez, gaur egunean dagoen bezala, arpilatzean eta estraktibismoan, oinarritua, ez. Eta hor gure, proposamenarekin, hau da, guk agroekologia eta elikadura burujabetza ulertzen dugun moduarekin, hori da eskaintzen ari garena. Horregatik esaten dut, guretzat, eta Vía Campesinan gauden eragileontzat, bai elikadura burujabetza eta bai, agroekologia dira kontzeptuak balioz beteta daudenak. Ez dira etiketak. Zeren azken aldi hontan, helburu komertzialarekin asko hitz egiten dute Europan, ez, elikadura burujabetza berreraikitzeaz, baina inolako, aipamenik egin gabe botere harremanei. Eta guk botere harreman guzti horiek eraldatzea, proposatzen dugu. Hau da, pixka bat guk diskurtso aldetik, egiten ari garen, lanketa. Praktikan, ikusten dugu norbera bere proiektuetatik haratago kolektiboa eraiki egin behar dugula. Eta hori da buruhauste handiena ematen ari zaiguna. Zergatik? Ba, bakoitza bere proiektua aurrera ateratzen nahiko lan badaukelako, ez? Azken 10 urte hauetan, hainbat eragileren elkarlanari esker, pixka bat horretaz hizketan aritu da Esther hasieran, ba nik uste dut egin ditugula lanketa oso interesgarri. Eta lanketa interesgarri horien bidez, bueno, ba, lortu dugu igual pixka bat hemen Nafarroan elikadura burujabetzaren gaia agendan jartzea, edo genero ikuspegie txertatzea, zeren alde horretatik sekulako gabezia dago. Eta aldi berean, bueno, ba, egin ditugu proposamenak. Badago 2022garren urtean, Nafarroako nekazaritzaren egoeraz erradiografia bat egiteaz gainera, ba, egin genuen manifestu bat, nun jasotzen ziren hainbat eta hainbat proposamen politiko, nun txertatzen genuen baita ere generoaren ikuspuntua, ez? Horren artikulazioan edo manifestu horren osaeran, emakume nekazari txiki askok parte hartu genuen hemen Nafarroan. Ba, beste hainbat eragilerekin batera. Baina, egin ditugun lan horiez, osea, egin da lana, baina badaukagu arazo bat, eta da nola eman jarraipena. Zergatik? Ba, ez daukagulako artikulazio minimo bat gure artean. Gutxi gara eta gainera artikulatu gabe gaude. Eta orain, azken urte, bi urte hauetan, pentsatzen ari garena da, bueno, joan den urtean hasi ginen, ba, auzolanaren ideia hori berreskuratzea eta, bueno, guretzat da aitzaki bat elkartzen hasteko. Joan den urteko urrian egin genuen lehenbiziko bat, Nafarroako iparraldean, Zugarramurdin hain zuzen ere, ba, nekazari baten etxalden, goiza pasatu genuen erdi, bueno, ba, han lanean, eta gero, ba, bazkaria erabili genuen gure artean eta pixka bat hitz egiteko. Eta hor, ohartu ginen, bakarka ze txikiak garen. Ohartu ginen, gure proiektuetan, ba, gure arazoekin eta gure buruhausteekin joaten garela txikitzen, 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 eta gure buruan konfiantza galtzen joaten garela, ez? Eta aldiz, elkartzen garenean, eta nik ikusi zen oso argi, ba, nola indartzen garen. Eta nola konfiantza hartzen dugun gure buruan, nola ahalduntzen garen, eta nola hartzen dugun indarra aurrera segitzeko. Ze resistentzian ari gara denbora guztian lanean, dena kontra dugulako. Daukaguna alde da, ba, gure zonaldeetan, zorionez, bueno, ba, bai instituzio aldetik eta beste hainbat eragileen aldetik, ba, hauspotzen ari direla gure lana, balioan jartzen ari direla gure lana, laguntzen ari direla. Hori da daukaguna alde. Baina gure erronka nagusiena izanen da etorkizunera begira, gure artean kolektiboa eraikitzea. Kolektiboak ematen duelako azkenean indarra. Eta kolektiboari esker lortzen da gauzak aldatzea, bestela ez dira aldatuko. Eta honekin ja bukatutzat emango nuke. Bueno, pues un placer escucharos a las tres y nada, ahora como reservado tenemos un ratito, aunque un poco menguado, pero bueno, todavía tenemos unos 20 minutos para, bueno, pues abrir micro y escuchar vuestras aportaciones, intervenciones, dudas y tratar de hacer un debate colectivo, que también era un poco la idea desde la mesa, poder hacer una introducción y después complementarla con escuchándoos a todas. Gracias. Así es que, nada, tenemos por aquí, me imagino, el micro, ¿no? Que es... Sí, yo lo paso. Tú me dices y yo lo paso. No sé si hay alguien ahí que se anima, sí. Por ahí hay una mano. Ah, vale. Me ha gustado mucho, sobre todo la energía con la que habláis, se nota que estáis sobre el terreno, las tres trabajando y luchando. Y bueno, cada una estamos en nuestra parcelita. Yo también vengo de un municipio rural, también soy profe de agricultura y trabajo con gente joven que se quiere dedicar a la agricultura y trabajamos también todo el tema de soberanía alimentaria por una razón muy sencilla, y es que las producciones que ellos hagan son producciones pequeñas en zonas de minifundio, en zonas rurales, y la idea es todo el tema de como hablaba la Gotzone, de que la producción y el consumo sean en la zona, de que recuperemos esa soberanía, esa territorialidad de los productos. Pero encuentro un eslabón que me falta, y es el de cocinar. Porque yo me encuentro con que la gente cada vez más le cuesta mucho cocinar y claro, si no cocinamos no consumimos producto local. Si compramos cosas que ya están cocinadas, no van a venir de nuestras huertas, no van a venir de nuestro territorio, van a venir de muy lejos. Y claro, me resulta un problema porque cuando yo reivindico que cocinar es revolucionario, que hay que cocinar, que no sé qué, parece que esté dando un paso atrás, parece que esté reclamando otra vez para las mujeres la cocina, no sé qué, y no es eso. Entonces, se hablaba aquí también de que tenemos que redefinir las relaciones con los hombres y con el resto de miembros de la familia, sean como lo que sean. Y me ha llamado la atención que todas habéis hablado de soberanía alimentaria, pero el tema de cocinar parece que no, que nos pilla así de refilón, que o lo damos por supuesto, que todas aquí y todos cocinamos mogollón y por eso consumimos los productos locales, o no lo hemos asumido todavía, o no sabemos cómo tratarlo, que es un poco lo que me pasa a mí cuando intento sacar esa la pregunta. Si os parece, hacemos una ronda de 2 o 3 preguntas y respondemos y volvemos a hacer otra ronda y así lo hacemos un poco más dinámico. Muchas gracias por la mesa, ha sido un placer. Y bueno, para SEA era muy importante tener esta mesa aquí y teneros a vosotras. Y sobre todo el aterrizaje en Euskal Herria y en Navarra, porque el tema de las luchas de las mujeres y de las luchas de las mujeres campesinas, no en todos los territorios de nuestro país tienen visibilidad. Vosotras estáis hablando de que sois pocas y pequeñas, pero hay veces que en otros territorios se ve todavía mucho menos. Y quienes estamos trabajando desde la ciudad, ese territorio inhóspito en el que nos gustaría conectar mejor el campo y la ciudad, y proyectos de mujeres, con proyectos de mujeres en la ciudad, todavía lo vemos más difícil, ¿no? Aún así, la apuesta de futuro está aquí, ¿no? Yo quería plantearos una cuestión que me preocupa, porque siempre hablamos de conectar feminismo y agroecología, abordar la soberanía alimentaria desde la agroecología y el feminismo, pero lo que nos solemos encontrar es que el feminismo está muy poco interesado en la alimentación en general, y ese es un trabajo que tenemos que hacer, no solo, como decía María José Payá, porque el tema de la cocina está denostado y obviamente no puede avanzarse en la cocina si no hay un trabajo de reparto de los cuidados de una forma mucho más avanzada, sino también porque el tema de la alimentación no parece un tema importante dentro del feminismo. Es importante en los países del sur, pero en los países del norte no. Entonces tenemos aquí un problema que tenemos que trabajar y conectado con el decrecimiento que se mencionaba antes, tenemos que ser capaces de llegar. Y esta es una pregunta que nos tenemos que plantear, aparte de ver cómo nos construimos mejor, mujeres rurales urbanas, trabajando la agroecología, la soberanía alimentaria y el feminismo. Y esa es una pregunta que no tenemos respuesta, pero que la tenemos que avanzar, y creo que la quería lanzar también en este congreso porque nos hace falta que en SEAE le demos un empujoncito a este tema. Perfecto. Pues nada, vamos a por la tercera. Vale. Buenas, pues muchas gracias. Bueno, yo tenía dos, pero una es muy... La primera era cuál era vuestra relación desde vuestras experiencias con el sistema educativo desde los más peques, porque con todas las preguntas que surgen a mí me llama mucho a pensar que hay que cambiar el estilo de vida, simplemente, todo lo simple que puede ser, que básicamente ya no tenemos tiempo ni para hacer las comidas, ni para poner en remojo legumbres, pero en fin. Entonces, ¿cómo os relacionáis vosotros en vuestros territorios con los coles y con la infancia? Esa sería la primera pregunta. Y luego una que es mucho más así, desde vuestra experiencia, ¿cómo veis la ayuda o todo lo contrario de, digamos, fondos europeos o cosas más grandes? Si veis que realmente están ayudando, o cómo lo estáis viviendo desde vuestras experiencias. Vale, pues si os parece, esperamos, bueno, si solo hay una pregunta más, entonces la recogemos y después vamos a las respuestas, ¿vale? Y hacemos un cierre final. Vale. Bueno, en primer lugar agradecer a las expositoras por la presentación. La verdad que me siento muy contenta de que se haya puesto en el escenario la cuestión de género, en el tema de la agroecología, que es algo que por ahí en muchos lugares queda fuera y es sumamente importante. Y me gustaría por ahí preguntarles como cuál es su posicionamiento en relación a la democratización del acceso a la alimentación, porque estoy muy de acuerdo con lo que decía nuestra compañera Ruxane en el tema de los sellos y de la agricultura ecológica, y es esta cuestión de, bueno, todos queremos acceder a alimentos de calidad, nutritivos, que sepas desde dónde viene el alimento en relación a este productor y consumidor, pero digamos que la experiencia en Europa, nosotros venimos de Argentina y trabajamos allá con movimientos agroecológicos, vemos que está muy marcada por el tema del sello para tanto la comercialización como para que el consumidor tenga la certeza de cómo fue producido ese alimento, ¿verdad? Y ahí lo que yo veía un poco es que quizá el sello lo que hace es que muchos sectores, los sectores populares, quedan fuera de ese acceso a esa alimentación y queda más a un nicho muy reducido, y es quienes tienen el dinero para acceder a ese tipo de alimentación. Entonces, como eso, ¿cuál sería o cuál es su posicionamiento en relación a eso? Porque quizás en América Latina la agroecología está mucho más en la relación de confianza y no tan atravesado por el tema del sello, que creo que es como una trampa del capitalismo en este movimiento agroecológico. Gracias. Vale, pues si os parece podéis empezar, Gotzone y Emma contestando y así a la parte de las preguntas, por ejemplo, esto, cómo vincular, ¿no?, transformación, cocina con soberanía alimentaria, ¿no?, sin que tenga... No tengo la respuesta. Osea, ez dut erantzunik, argi esaten dizut. Osea, oso kontziente naiz, osea, nik uste dut hori ere sistema bera egiten ari da. Osea, sistemak gutxietsi du eta desbalorizatu du elikagai ekoizpena, zure autokontnsumorako, nolabait ere esateko, baina baita ere gutxiesten ari da eta bazterrean uzten ari da sukaldatzearena. Eta gainera sekulako negozioa bihurtu da. Ez dakit ohartu zarete, baina gaur egun dagoen negoziorik handiena da jan prestatuarekin. Orduan nik hor ikusten dutena da hausnarketa bat egin behar dela. Baina hausnarketa egin behar da foro guztietan, ez bakarrik mugimendu feministarekin, egin behar da mugimendu feministarekin, ekologistarekin, langile sindikatuekin, gizarte osoarekin, hau kuestionatu egin behar da. Osea, ari gara kapitalismoaren balorea kuestionatzeaz, hori ere izango litzateke beste puntu bat, eta sukaldatzearen balorea berreskuratu. Baina, claro, hori gero egongo litzateke lotua beste gauza batzuekin. Agian lan orduak, gutxitu egin beharko dira. Ez? Orduan, joaten baldin bagara progresiboki kolapso egongo izen, Carlosek aipatu duen kolapso egoera horretara, hau dena hankaz gora jarriko da. Eta orduan igual momentu horretan balioan jarriko da, ez? Ez bakarrik elikagaiak ekoiztea, baizik eta elikagaiak zu zerorrek kozinatzea beste aukerarik ez delako egon hemen, ez? Baina hor, bai, nik uste dutela, bueno, palanketa bat egin beharra dagoela eta gainera ba, prozesu baten barrenean. Eta, bueno, ba, hor feminismoak ere lanketa hori egin beharko luke, ez? Eta hezkuntza sistemari dagokionez, nik uste dut toki bat oso egokie direla, ba, lehen nire interbentzioan aipatu dut hainbat tokitan, hainbat eremutan, tokiko udalek eta instituzioek sustatuta edo gurasoek sustatuta, ba, ematen ari dira iniziatiba interesgarriak, eta dira eskola jantokiak esate baterako, ez, eskola jantokiek kudeaketa, ba, gurasoek beraiek bere gain hartzea, ez. Eta hori eragiten ari da baita ere aldaketa bat eskola horietako jantokien funtzionamenduan. Orduan, hori izan liteke espazio bat oso aproposa eta egokie horrelako lanketak egiteko, ez? Eta horrek bai eskatzen duela, elkarlan bat, ba, eskola horietako gurasoen artean, produktoreen artean, instituzioen artean, eskola, komunitatearen artean, guztion artean. Baina da, nik uste dut espazio egoki bat, eraikuntza lan hori, egiteko. Eta aukerak sortzen ari dira. Orduan nik uste dut bide horretatik jo beharko genukeela. Eta gero, hemen batek aipatu du, laguntza Europatik datozen laguntzei buruz. Ez dakit ze laguntzetaz ariko zaren, gu baditugu nekazariok laguntza batzuk, PAC, famoso, ditxosozko, bueno, Europatik datozen, diru laguntzak, esan behar da, horiek oso lotuak daudela, ba, daukazun azalerari eta daukazun animali kopuruari lotuta daude, eta horren ondorioz nekazari txiki askok ez dute jasotzen, batez ere baratze zaintzan ari diren eskala txikiko nekazariak ez dute euro bat bera ere ikusten, eta hor bai, izango litzateke interesgarria, ba, laguntza horien banaketa beste era batean egitea, beste kriterio batzuekin. Guk Etxalden pentsatzen dugu diru laguntza horien helburua izan behar duela nekazariaren errenta osatzea. Berdin dio zenbat hektarea dituen, hektarea bat, lantzen duen, edo 10 hektarea edo 20 hektarea. Ez duela superfizia edo azalerarekin lotua egon behar, baizik eta, pertsona, langile horren, errenta osatzera, bideratua egon behar dela. Baina, claro, horrek eskatzen du, ba, sektorea baita ere iraultza bat egitea. Sektorea oso maskulinizatua dago eta, oso kontzentratuta dago lurra eta lurrarekin batera, ba, diru laguntzak. Ba, ez dakit esaten dute, Europako, ehuneko ez dakit zenbaten, ehuneko laurogeia edo ez dakit zenbaten, ba, ehuneko hogeia edo gutxiago jasotzen duela. Eta beste guztia, gainerako guztia, ba, gelditzen dira diru pixar batekin. Eta batzuk, esan dizueten bezala, ez dute euro bat bera ere ikusten. Baratze zain txikiak esate baterako, sekulako ekarpena egiten ari dira tokiko elikadura sistemei eta ez dute laguntzarik. Eta ari dira agroindustriarekin konpetitzen. Konpetentzia desleala dena. Orduan, gaur egun gauzak dauden bezala, diru laguntza beharko lukea, baina beste era batetara banatuta. Eta bukatzeko, elikaduraren demokratizazioari buruz, joan den egunean eduki genuen Katakraken mahai oso interesgarri bat, Gustavo Duquek, gidatuta, eta hitz egiten aritu ginen hain zuzen ere elikadura publiko eta unibertsalari buruz, eta hor, Europa mailan, batez ere Frantzian, ari da lantzen ideia bat, dala, elikaduraren, seguridade, bueno, sozialaren sistema, ez? Medikamentuak eta eskuratzeko, ez? Ba, badaukagu kartilla bat, ez da? Osea, osasun publiko bat badaukagu nun medikuntara joatea edo, botikak, ba, dira subentzionatuak edo diruz lagunduta dauden, ez? Orduan, hor, Frantzia bezalako, lurralde batetan badago, nola da, herramienta bat, deitzen diotena declaración, nola da, seguridad social de la alimentación, ez? Modu deszentralizatu batetan garatzen ari da, hau da, garatzen ari da, ba, tokika, eta, helburua da, ba, fondo ekonomiko bat sortzea, impuesto desberdinen bidez, eta fondo horretatik eskuragarri jartzea, herritarrei, bakoitzari 150 euroko bono bat hilabetean, eta 150 euro horiekin helburua da elikadura agroekologiaren bidez ekoiztutako elikagaiak, ez, gertun, bertan, eskuratzea, ez. Orduan badaude erramintak. Kontua da, horiek aplikatu egin behar direla eta behar da lidergontza bat, ez. Eta hor, udalak, tokiko udalak, tokiko komunitate instituzioak izan daitezke erraminta egoki bat, martxan jartzeko. Mila esker, Gotzone. Imagino que Inma y Mirene queréis aportar. Tenemos muy poquito tiempo, nos quedan 5 minutos, entonces igual si os parece hay algo así que no se ha abordado, que es el tema, pues, digamos, de los sellos oficiales y de, igual los pueden llamar, ¿no?, sistemas participativos de garantía, que comentaba por aquí una compañera de América Latina, ¿no?, que ve cómo, pues bueno, en Argentina, en el resto de América Latina, igual están más desarrollados y que aquí, pues, bueno, todavía hay como más certificaciones oficiales, así por si queréis comentar algo en este sentido, que creo que es lo que no ha salido y me consta que muchas de las que estáis aquí tenéis mucho que decir. Yo quiero hablar de otra cosa. Que es eso de que la gente no quiere cocinar. Muy rápido. Que yo creo que es verdad, que yo veo como una tendencia, pues, una cosa loca eso, ¿no? De que la gente realmente no quiere cocinar. Y entonces yo creo que tenemos que hacer todo lo que podamos para reverter esta tendencia. Pero una de las cosas que tenemos que hacer, digamos, como que una especie de compromiso, una conciliación también, es tener proyectos colectivos dentro de la agroecología que nos permita facilitar las tareas de cocinar. Por ejemplo, tener empaques más amigables, tener más vida de estantería, como se dice, ¿no? Tener productos que duran más, o productos precocinados, o tener cosas precortadas, ¿sabes? Porque la verdad es que quien cocina, como la compañera dijo, sabe lo que cuesta cocinar, sabe que tienes que acordarte de dejar las legumbres de mojo el día anterior, sabes lo que cuesta el tiempo. Yo digo siempre, la gente no piensa lo que cuesta o lo que te cuesta de trabajo, incluso tirar la basura, porque eso es parte del trabajo de cocinar. Entonces, yo pasé mucho tiempo de mi vida como muy feminista y que negaba la cocina. La cocina era un lugar que no me gustaba para nada. Después de adulta, porque fui volver a eso, porque es muy duro. O sea, que tú tienes un trabajo fuera, que tú tienes un montón de cosas que tienes que cuidar de todo. No, no quieres cocinar, por Dios. Entonces, pasa por el colectivo, pasa por algo que nos facilite la tarea. Y eso tiene que estar en nuestras discusiones importantes, en nuestras discusiones centrales. Cómo facilitar eso, cómo tener menos horas de trabajo todas las personas, cómo gastar menos tiempo para ir al trabajo, para volver del trabajo, cómo facilitar, cómo poner la vida en el centro de verdad, y la alimentación tiene que estar ahí. Entonces, no pensar que eso es una cosa baladí, no pensar que eso no es político, eso es súper político. Y nuestros compañeros hombres tienen que entender que la alimentación, que cocinar, que estar dentro de la, que eso es muy político y muy importante. Y si no hacemos eso, no vamos a cambiar nada. Bai, igual ere, zentzu honetan, bai nahiko nuke esan, igual desobedienteak izango garela pixka bat denborarekin, ez? Eta, baina, bueno, gehitze aldea, ez, baita ere komentatu dutena kideak, ba, nolabait ere, txertatzea, sukaldea, ikuspegi kolektibo horretatikan, uste dute, ez, apuntatu naben, ez, ba, elikadura sistemaren, kategori guztiak, eslaboi guztiak lotzea ekartzen duela, ez? Eta zentzu hortan, claro, sukaldera ez gara lotuko eredu agroindustrial batekin ari baldin bagara, ez? Agroekologian eta tokiko erosketak egiten baldin baditugu, ez? Eta bestelako harremanak eraikitzen baldin baditugu elikadura sistemarekin, bere horrek ere sukaldera beste era batera begiratzeko aukera ematen digula, alde batetik, individualtasunetik pasatzen garelako, ez? Ba, beste modu batean elikadura sistemari begiratzea ere. Orduan, eredu agroekologiko batek bere horretan sukaldea barneratzen duela, ez? Ez da zerbait lineala, baizik eta zirkularra bat da, ez? Nolabait alde horretatik. Eta iruditzen zait baita ere, Emmak zioen ildo horretatik, ez? Ekofeminismoarekin gertatu izan da bezala, eta Martakin askotan, ez, komentatu izan dugu hau, ez? Esentzialista ikusi dela, eta mugimendu feministatikan ere pixka bat, ez? Ba, bai, nekazaritza, landa eremua edo ekofeminismoa bera, ez? Ba, esentzialismoa, emakume natura lotura hori esentzializatzeko, bueno, ba, hortikan urrun nahi izateak, ekarri duela, ba, sukaldea ere, eta modu interesatu batean neoliberalismoari interesatu izan zaio, ez, sukaldea esentzializatzea, ez? Eta sukaldea espazio, ez da genero espazio bat, da espazio feminista bat, ez? Nolabait uste dut, ez, generotik haratago, bihurtu daitekeen espazio bat, eta uste dut ez gabiltzala generoz hitz egiten, baizik eta feminismoaz hitz egiten ari garela. Eta horretan lotuko nuke eskolen gaia, hor dago kide batek, ez? Elikadura, sistema hori, claro, hemen gu daukagu Eusko Jaurlaritzaren pean da, daude hezkuntzaren pean daude eskolak, noski. Eta sukalde horiek eraldatzea, bihurtu da, bueno, pues, odisea bat, ez? Orduan, bai gertatzen ari dana, bueno, hau gertatzen da hainbat lekutan, ez? Bai gertatzen ari direla proiektu piloto batzuk, edo Jotzonek aipatu ditu, eta hor badago espazio bat dela sukaldea, izan ere, ez? Sukalde, herri sukaldeak, ez? Sukalde municipalak, horiek bihurtu dira tresna oso interesgarria, bueno, Orduñako adibidea ezagutzen dugu, ez? Ba, esaten dezake hemen gauden gehienok, baina beste hainbat sukalde ere gertatzen ari direnak, ba, azoka baten baitan egon daiteke sukalde bat, hemen, bueno, Gipuzkoan baditugu, ez? Bai Bergaran eta baita ere, Azpeitin, ez? Elikagunea eta Elikaenearekin, ba, tokiko esperientzia horiek, tokiko elikadura estrategia batekin, sukalde bat daukatenak eta hezkuntzarekin, lanketa egin ahal dutenak, eta ez bakarrikan hezkuntzarekin, baita ere zahar egoitzekin, bai? Eta espazio kulturalekin, tokiko elikadura estrategiak, badira, oso interesgarriak sukaldea, ez, beste modu batean, modu kolektibo batean eraiki ahal izateko, ez? Politika publikoarekin topatzen gara. Hori, ikusten dugu nola eskala txikian eta gertuko horretan izan ere, ez? Ematen ari dela, eraldaketa hori. Bueno, gero Europako funtsak eta aipatu dituzue, ez, bueno, Gotzonek ederki, bueno, pues, azaldu du, ez da? Biolurren, komentatu duzun bezala, ez, ba, egin genuen baratza zain ekologikoen, bueno, ba, ekoizpen kostuen analisia, Urduña ikerketa deitu izana, eta Biolurreko webgunean topatu ahal duzue, eta hor ikusten da, ez, ba, nola agroekologian jarduten duten baratza zainek, ba, ez dute inolako diru laguntzarik, ez, beraien lanetik, bizi dira, eta, bueno, hor hasi gara bestelako tresna osagarriak tokiko elikadura estrategiekin lotuta, ez, ba, bestelako, ba, zerbitzu ekosistemikoak sortzen direlako bestelako tresna batzuk aktibatzen, ez? Ba, tokiko ordezkapen, zerbitzua, landuz, ez, ba, pertsona bat, azpikontratatuta elikadura estrategiatik edo hor dauden landa garapen elkarteen eskutik, ba, baratza zainei, ez, ordezkapen orduak egin ahal izateko, zeren hor denbora da azkenean unitate, ez, vivenciala. Eta hor, ez, ba, tresna bat, hobeto bizi ahal izateko, eta bestelako elkarlan batzuk ere bai, ez naiz, hor sartuko. Baina, bueno, Europako funtsak ere ematen du pata aplikatzeko modu bakarra dagoela, eta berriki, Garikoitz Aiesta badala hemen Debagoienako, Landa Garapen Elkarteko kide batek, Austrian egonda daude, eta han pakaren bi zutabeak oso modu desberdinean banatzen dira, eh? Hemen 70, 30, lehenengo bigarren zutabea, han 30, 70. Esan nahi dut, gauzak ez daudela egiteko modu bakarra, batzutan ematen du modu bakarra dagoela, ezta? Baina, bueno, ez nuke utzi nahi, zigiluarena, aipatu gabe. Gainera hemen EH kolektiboko kideak, badira, eta seguraski ni baino hobeto ere hartu dezakezue hitza hau azaltzeko. Nire ikuspegia zigiluarena da, bueno, Euskal Herria ere anitza da. Eta ez dala berdina Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa, iparraldeko, gure hiru probintziak eta Euskal Herria osoan errealitate desberdinak daude. Eta zigiluak funtzio desberdinak beti izan ditu, garai desberdinetan. Bere momentuan, Gipuzkoa naiz ni, esan dezaket zigilua barrikada bat zala. Eredu agroindustrialaren aurrean barrikada bat izan zan. Hainbat nekazari Biolurren, ez, martxan jarri zutena, eta beraien autodefiniziorako tresna oso garrantzitsua izan zala. Herri txiki bat gara, eta eskualde batzuetan, bailara itxi horietan, izan zan oso tresna importantea. Bere garaian, horrek bere bidea egin du, eta gaur egun EH kolektiboa daukagu Euskal Herrian, eta EH kolektiboak egin du ere bere bidea, uste dut inspiratua baita ere, danok agroekologian egin dugun bideaz elikatuta, ez? Porque danon artean eraikitzen dugu EH kolektiboa ere, eta zentzu horretan, bada baita ere, guretzat EH kolektiboa, agroekologiaren bidean markatzen ditu zigilutik haratago, agroekologia eta feminismoaren, hainbat irizpide ere, parte hartze horretan. Eta badaukagu eztabaida hori, zer da agroekologia, ez, zer beharrezkoa dugun, eta iaz ez, UEU da, hemen udako Euskal Unibertsitatea, bai, eta hor eztabaidak ematen dira udara guztietan, agroekologiak ere badu hor bere lekua, eta iaz hauxe eztabaidatzen genuen, ez? Askotan agroekologiaz hitz egiten da, eta zigilutik haratago noski badala, baina behar dugu benetan definitu zer da, zertaz ari garen, ez? Eta diskurtso politiko hori eraikitzea, ez da? Orduan, uste dute askotan lurreratu behar direla lurralde bakoitzean, ez? Zigiluak, ze paper jokatu izan duen gure, aurrekarietan, eta gaur egun zein diran dauden prozesuak, ez? EH kolektiboa da berme sistema parte hartzaile bat, SPG bat, bai, bere horretan, baina, bide propioa, egin duena, ez? Eta uste dut oso interesgarria. Eta gainera badala Europan datorren agroekologiaren kooptazioa eta regeneratibak, beste buelta bat, ez? Berriro ere, ez? Jan nahi duen, pastelaren, zatia, hauntzutu egiten duela, ez? Izan ere, agroekologia, feministaren, bidea. Hortaz, bakarrik bukatu nahi nuen esaten, eskerrak Amaia eta Aitzolei, itzulpenagatik, igual batzutan oso azkar hitz egin dut, horretaz ere gustatzen zait, eh? Baina eskerrak ematea itzulpen lanengatik, eta enbidia handia daukat ikusi dutela Emmaren argazkiak, eta, ez dakit, baina etorkizunean, ojala intersekzionalitate eta aliantzak eraikitzea gure artean oso importanteak, nahita nahizkoak, edo igual eztabaidatu behar dugu zergatik kostatzen zaigun, autokritika aldea, zergatik kostatzen ari zaigun aliantza, feminista zabal bat egitea, eta akaso argazki horietan eta martxak feministak Euskal Herrian jaisten dugun. Muchísimas gracias a las tres y desgraciadamente, como suele pasar, nos hemos quedado sin tiempo, pero por lo menos creemos que han salido un montón de temas, ¿no? Bien relevantes e interesantes. Mostrar la ebullición, ¿no? del movimiento de la agroecología y el feminismo y todavía tenemos días para seguir hablando de ello y ahí estamos. Gracias a todas. Dos cositas de organización, por favor, las primeras personas que os habéis acreditado esta mañana y vais a la ruta del pincho de la noche, quizás nos hemos equivocado y os hemos dado un ticket en vez de tres. Por si podéis pasar por la mesa, son tres tickets lo que necesitáis para la ruta del pincho. Y dos, se ha perdido, desaparecido un móvil que estaba fuera de las sillas, solo que lo sepáis por si alguien se ha equivocado o alguien ha visto algo. Y ahora vamos a comer una comida cocinada para nosotras. Zapłacimy. Hasita.